Ea neskak, aurkeztu zuen burua. Ni Hafidan naiz, Argeliakoa naiz, Euskal Herrian bizi naiz orain dela 9 urte. Orain Ataunin bizi naiz. Ezkontzak ikastea gustatzen zait. Eta ez zait gustatzen nagoen tokiko ezkontza ez olertzea. Zemei etxerako lanak egiten lagundu nahi diet, horregatik ari naiz eskola ikasten eta baita jendearekin harremanak izateko ere. Orain txaro. Txaro, ni txaro naiz. Murtziako Lorkan jaio nintzen eta Frantzia bizi izan naiz. Hemengo gizon batekin ezkondu nintzen eta horregatik etorri nintzen hona deula 37 urte. Euskara ikasten ari naiz hemengo hizkuntza delako, gero eta gehiago dakit eta euskara gehiago gustatzen zait. Errazagoa da orain. Pilar naiz, Leongoa orain dela bederatzi urte etorri nintzen, euskara ikasten ari naiz, jendearekin hitz egiteko euskara goiago gustatzen zait orain. Orain zuen txanda.